Bale, ongi etorriak guztiei Jesuriko Parke Eolikoari buruz antolatu dugune solasaldi txiki honetara. Hemen pantailaren bestaldean Inigo Oleza peskera daukagu, mendiak asketaldeko kidea. Kaixo, Inigo, ze moduz? Kaixo, ondo. No, bale. Hori, aipatu bezala, Jesuriko Parke Eolikoa izango dugu izpide, aiaraldea.eusen jarraitu dezakezu solasaldi hau zuzenean, gerora ere aukera egongo da bideo formatoan ikusteko, eta baita aiaraldea gaur YouTubeko kanalean, eta baita aiaraldea komunikabideak Twitchen daukan kanalean. Beraz, edozein lehenbizi, solasaldia jarraitzen ari direnei, hori edozein zalantza edo duda izatekotan komentatutako gauzen inguruan, zuzenean aukera daukazue, txaten bidez, edo iruzkinen bidez, planteatzeko, eta hemen komentatuko ditugu. Bai, Inigo, lehenbizi, Jesuriko parke eolikoaren, parke eolikoaren proiektuaren albistea duela, duela aste batzuk atera zen hainbat edabitako titularretan, ez? Eta urtarrilaren 21 eskainiko duzu bigarren hitzaldia gai horri buruz. Lehenbiziko galdera nahiko simplea da, ez? Zertan datza, ez, proiektu hori, eta, zer nolako harrera izan duen orain arte egin duzuen jarduerak, eskaini zenuten lehenbiziko hitzaldi horrek Orozkon, eta zentzu horretan ze bilatzen duzuen bigarren hitzaldi honekin. Mhm. Bai, bueno, badago enpresa bat, ez? Juntzana Orozkoko udaletxera eta segurazki ere bai Laudioko udaletxera, baina gu enteratu ginen Orozkoko batzuk esan zigutelako, juntzala enpresa hau Capital Energy, esaten jarri nahi dutela Jesurin zentral eoliko bat, 5 errotana, 200 metrokoak bakoitza, eta horietako 4 Orozkon eta bestea Laudion jarri nahi dute. Eta gero elektrizitatea jeisteko edo menditik, oitetxeko linea bat, eta hori jetziko zan ere bai Laudiotik, ez? Errota guztiak konektatuz, eta gero Laudiotik edo jetxi horbean dagoen zentral batera, ez? Eta abenduaren 27an argitaratu zen EAEko boletinean. Orduan hori izan lehenengo tramitea, enpresak egin behar duena, jakiteko beste enpresa bat dagoen interesatuta hor jartzeko beste zentral eoliko bat, ez? Orduan hori lehenengo tramitea da, badaude 20 egun, orain edo gutxiko gara bera bukatuko dira ja berehala, beste enpresa bat aurkezteko interesa edo ez, eta ez badu beste enpresa batek aurkezten interes hori, pasatuko da bigarren puntura, ez? Izango da ingurumen impactuaren ebaluazioa, ez? Enpresa horrek aurkeztuko du txosten bat, nun izango duen ze impactuak izango dituen, eta gero Arantza Tapiaren kontseilariak edo, horre ikertuko dute ingurumen impactu hori, dute, edo ez, emango dute baimena edo ez hori egiteko. Eta, hori, kontaktatu zigutenean, orain dela 2 hilabete edo, Orozkoko herritar batzuk, plantatu ziguten egitea hitzaldi bat, eta egin genuen hitzaldi bat, azaro aldean edo ez naiz baten ja, eta 15 bat pertsona gerturatu ziren, eta, bueno, nahiko interes egoen proiektu honetan, ez? Mhm. Berez, 2011an, beste proiektu bat egon zen, ez? Jesurin proiektatuta. Esan dezakegu ez dela gai berria zonalde horretan parke eoliko bat instalatzeko asmoena. Zez berdintasun dago, bere uneko 2000, orain dela markada batean, ez? Proiektatu zen proiektu horren eta orain planteatzen dela artean.
2011 urtean Guascor enpresa zegoen atzean, Mhm. eta 8 errota jarri nahi zituen, eta guztira 18,4 megabatio izango zituen zentral eoliko horrek, ez? Errotak ziren, jarri nahi zituzten errotak ziren 120 metrokoak, eta orain 200 metrokoak dira, ez? Orain haize errota handiagoak, askoz handiagoak dira, iaia bikoitza, eta 22,5 megabatiokoa izango zen jartzen badute hor zentral eolikoa. Bost errota, ze handiagoak direnez errotak, azkenean errota bakoitzak ekoizten du energia gehiago, ez? Elektrizitate gehiago. Mhm. Orduan, esan dezakegu, bueno, proiektua berez alde teknikotan edo ezberdintzen dela, baina funtzean atzean dagoena edo antzeko izango litzatekela. Bai, atzean dagoena azkenean izango zen, Jesuri mendi zerra hori, errotaz betetzea, eta gero ere bai, goitentxoko linea bat eraikitzea, elektrizitate hori garraiatzeko, ez? Eta biak, bai, Guascor, bai, Capital Energy, bueno, Capital Energy da kanpoko enpresa bat, ez? Guascor hemengoa san, ez? Edo ez dakite oraindikan dagoen martxan. Baina, bueno, hor dago, ez? Gero badago aipatzeko ere bai, orain dela gutxi onartu duen lege bat, edo tapia legea, ez? Orain Mhm. Orozkoko udaletzeak ezetz esaten badu, ez badu nahi beraien lurretan jartzea errota horiek, orain arte, enpresa horrek ezin zituen jarri errota horiek, ez? Baina edo Laudioko udaletzeak. Baina orain, Arantza Tapiaren departamentuak esan dezake hori dela interes gorenekoa proiektu hau, eta baimendu dezake ere, bai, ez? Mhm. Bai, hain zuzen ere, okeres banago, Orozkoko udal gobernuak bai erakutsi zuen, horri begirako kontsulta bate egiteko asmoa, baina Eusko Jaurlaritzak onartutako lege berriarekin edo aukera egongo litzateke, ez? Proiektu estrategiko moduan esartzeko edo, ez? Proiektu hau. Pasatuko gara, beste galdera funtsezko batera dela jende orok ez ulertzen du nolabait trantsizio energetiko baten fase batean gaudela, nolabait petroleotik beste energia garbiago batzuetara edo berriztagarriago batzuetara pasatzeko beharra dagoela. Eta, claro, agian alde horretatik jende bati baino gehiagori sortu zaio galdera, ez? Segatik egon proiektu hauen aurka, printzipioz, ez? Alternatiba berriztagarria direnean. Ze iritzi daukazue horren inguruan edo, bueno, galdera zehatzago bat egiteko segatik zaudete proiektuaren aurka mendiak aske plataformatik. Bai, bueno, deitzen zaie olako zentral eolikoei edo olako makroproiektuei ere bai, energia berriztagarriak, ez? Baina gu ez gaude olako makroproiektuen alde. Gainera, eraiki nahi dituzte, orain arte ondo mantendutako eremuetan, ez? Mendietan eta olako mendizerretan, eta transizio energetikoaren aitzakipean edo, ondo mantendu ditugun mendiak edo, suntzitu nahi dituzte, ez? Gure lurraldea nahiko okupatuta dagoia da, nahiko leku gutxi daukagu, ez? Naturaz gozatzeko edo eta bioaniztasunerako ere bai da oso kaltegarria, ez? Dira proiektu hauek, ez? Hegaztipilo hiltzen dituzte, gero gainera horre kontaminatzen dute horre goiko mendiak, nun horre hartzen dugun normalean ura gure kontsumorako, ez? Herriek eta hartzen dute hor, eta arazo asko dituzte, ez? Inpaktuak oso handia dira. Mhm. Beno, horri lotuta, ez? Bueno, salatu izan duzue proiektuen kaltea edo eragina, ez? Modu isolatuan, ez? Baloratzen ari direla, baina beste ez da kontu isolatu bat, ez? Parke eolikoak eraikitzeko proiektuak biderkatzen ari direlako, hor badago adibidez Gorobelgo, ez? Bueno, Burgosen berez, baina Gorobelgo mendizerran
proiektatua dagoen beste egitasmoa. Zein da une honetan panorama? Jesurikoa, ondorioztatu dezakegu, ez dela kasu isolatu bat, ez? Ez, azken aldi honetan ari dira ateratzen txanpiñoiak bezala, ez? Olako proiektuak, eta jaraldean adibidez, momentu honetan dago jesurikoa, eta gero Gorobelen jarri nahi dituzten bata Gorobelen eta bestea angulo mendateetik eskubira edo, ez? Artzeniega alderuntz edo, Karbonilla mendizerran edo ez dakit nola ditzen duzuen hortik, hor jarri nahi dituzte beste bi zentral eoliko, ez? Baina nola egun batetik beste ateratzen diren proiektu berriak, egiteke ateratzea berriro Ganeko Gortan edo beste leku batzutan, ez? Momentu honetan, adibidez, Araban 11 proiektu daude mai gainean, baina gero ere bai, zentral fotovoltaiko erraldoiak ere jarri nahi dituzte nekazal lurretan ere bai, ez? Eta atzo bertan ere ezagutu genuen nahi duela enpresa batek ere bai egitea ez dakizen bat urtegi edo presa, igotzeko ura presa batetik gora, bestera, eta eukitzeko orgoian ura, gero behar denean energia gehiago, elektrizitatea gehiago, botatzeko ura eta hidroelektrika baten bitartez elektrizitatea sortzeko, eta proiektuak ari dira ateratzen pilo bat egun batetik bestera, ez? Eta adibidez, ez? Beste adibide bat jartzearren, Forestalia enpresak jarri nahi ditu Zaragoza aldean 12 proiektu, 12 zentral eoliko, eta gero garraiatzeko energia guzti hori Goitentzioko linea 2 egin nahi ditu, bata Gasteizeruntz eta bestea Gatikaraino, ez? Eta 200 kilometroko Goitentzioko lineak, ez? Orduan, daude proiektu pilo bat, eta azkenean, lehen esan dudan bezala, energia transizioarekin edo, zapustuko dute gelditzen zaizkigun natura gune aparrak, ez edo. Eta, beno, aipatu dituzu proiektu hien atzean dauden enpresetako batzuk, aipatu duzu ere hori, egitasmoak ugaritzen ari direla. Ze interes daude proiektu hauen atzean eta nortzuk daude edo ordezkatuta interes horiengatik edo zeintzuk dituzte interes horiek? Orain, krisi honekin ez, koronavirusen krisiarekin edo sortu den krisiarekin edo bazetorren krisi batez, aldez aurretik, sortu dituzte Europako funtsak, ez? Eta Europako funtsa horiek bideratu nahi dituzte energia transiziorako. Orduan, horrezegatik ari dira ateratzen orain hainbeste proiektu, ez? Olako proiektuak. Jaso nahi dituztelako diru laguntzak, Europakoak, eta burbuia bat sortzen ari da, ez? Adibidez, ez? Estatu Espainiarrak edo egin zuen plan bat, 2030erako egon behar zirela 90 gigabatio instalatuta proiektu berriztagarriekin, ez? Miliartean. Eta, jada, aurkeztu dira 100 piko gigabatio, ez? Urte beten edo. Orduan ez daka zentzurik da burbuia bat, enpresa pilo bat ari da proiektuak aurkezten leku guztietan, diru hori bere ganatzeko, ez? Eta berdin zaie, nun kokatu edo zer. Ere gogorazten dugu ikusten ari dene pertsonaren bat, esalantzaren bat, edo dudaren bat baldin badauka zuzenean bai YouTube edo Twitcheko txaten bidez, edo estela jaraldea.eusen iruzkina jarrita galdetu dezakela. Aipatu duzu nolabait eolikoak ez direla, ez, trantsizio energetikorako edo bide egokia. Zentzu horretan, burura etorri daitekeen beste galdera da, orduan zein da alternatiba. Ezin baldin bada, ez, nolabait energia eolikoa baliatu edo parke eoliko hauek ez baldin badira gaur egun dagoen energia beharra asetzeko alternatiba egokia,
zer da planteatu daitekena? Bueno, lehenengo alternatiba da kontsumoa jaistea, ez? Ezinezkoa da ordezkatzea gaur egungo kontsumoa petroleoa eta katza eta gasaren bitartez mantentzen dena energia berriztagarriekin, ez? Eta energia berriztagarria hauek ari erabiltzen bueno, eraikitzen ari dira petroleoarekin, olako energiekin ere bai, ez? Eta mantentzen ari dira. Orduan, edo etorkizunean ere ez dira igual oso ezin dira mantendu petroleoa ez badago, ez? Esan nahi dut. Hau mantentzeko energia pilo bat behar da eta petroleoa eta energia elektrikoarekin ezin dira olako mantenimendu lanak egin, ez? Hori ere kontuan hartu behar da. Eta, bueno, kontsumoa jaisteko, sistema sozioekonomikoa aldatu behar da, ez? Bestela, ezinezkoa da kontsumoa jaistea kapitalismoaren barruan. Kapitalismoa gelditzen bada energia bat libre hortikan edo apur bat libre, beste batek hartzen du, ez? Azkenean hori da bere sistema, ez? Dago bere izaeran, ez? Eta gero, erabili behar dira, antropizatuta edo ja okupatuta dauden eremuak, ez? Olako proiektuak jartzeko, ez? Poligonoetan edo olako lekuetan, ez? Eta gero ere bai, herritarren kontrolpean egon behar dira olako proiektuak, ez? Ez dira egon behar olako multinazionalen eskuetan, Iberdrola edo olako enpresen eskuetan, ez? Iberdrolak eraikin ditu hor Gorobeleko bi zentral horiek, ez? Eta hori da pixka bat planteatzen duguna. Eta, bueno, horri begira hainbat ekimen egin dituzue, Orozkon egin zenuten solasaldia, bigarrena esan bezala urtarrilaren 21 egingo duzue, baina beno, bestelako ekimen batzuk ere egiten zabiltzate, ez? Zer nolako jarduna garatzen ari zarete nolabait proiektu hauen aurkako mobilizazioa sustatzeko? Orain arte egin ditugu mendimartza nahikotxo, eta gero aurkezten direnean ingurumen inpaktu ebaluaketak eta alegazioak ere hartzen ditugu herritarren artean, ez? Eta Azazeta, Labarazta eta Arkamo eta Idurrietaren kasuetan lortu genituen 25.000 inguru alegazio, ez? Orduan hemen kasu honetan ere gezurine ateratzen denean ingurumen inpaktu ebaluaketa ere hartuko ditugu alegazioak batez ere jendea informatzeko eta gero ikusteko ere jende asko dagoela proiektu hauen kontra, ez? Hitzaldian ere uste dut esan diat aurkeztuko dutela mendimartxa bat, orduan mendi gutxira egongo da mendimartxa bat Jesurira ere bai, eta segurazki ere Laudion igual emango dugu beste hitzaldiren bat eta, bueno, ja Orozkon ari da sortzen talde bat, ez Aiaraldean ematen du ere badagoela jendea mugitzen, bueno, Amurri aldean eta Gorobelekin, eta koordinazio bat lortzen dugun ere bai hor edo lortzen duten Aiaraldean, proiektu hauen kontra egiteko, bere garaian egin zuten moduan, ez? 2011an, zuden 4 edo 5 proiektu hor Aiaraldean eta bertan bera gelditu ziren azkenean. Zan daiteke bertan bera etorri zirela egondako mobilizazioagatik, beste faktore batzuk egon ziren edo zaila da ere determinatzea zergatik geratu ziren bertan bera bere garaian. Bueno, nik uste mobilizazioengatik esan zirela, gelditu zirela bertan bera, egon zen mobilizazio bat nahiko arrakastatzua eta gainera gero momentu batean ere bai Bizkaiko aldun nagusiak esan zuen Bizkaian ez zirela gehiago jarriko, oiz jarri zuten bat, gero beste bat Punta Galean edo, baina ez zirela gehiago jarriko, kontuan hartu behar da Bizkaian oso humanizatua dagoela herrialdea, ez? Eta oso leku gutxi gelditzen da jendea mendira juteko edo, eta erabaki hori hartu zuten, ez? Orduan ere bai, bertan bera gelditu ziren Gipuzkoakoak aurreikusitak zeudenak eta Arabakoak ere bai, ez? Egin ziren proiektu batzuk, egon zen
egon ziren mobilizazioak, eta gero, gertatu zen hau. Mhm. Vale, printzipioz horrela geratu egiten gara. Urrengo, zita horrekin batez ere, Orozkone urtarrilaren 21 daukasuna. Ordua eta baduzue? Tres? Ezta? Bai, zazpiterretan izango da, Don Ibane aretoan edo elizaren ondoan. Hori da, hori da. Vale, zita horrekin ordune geratu egiten gara. Eskerrik asko, Iñigo, galderei erantzutagatik eta egongo gara aurrera begira ere. Bale, eskerrik asko zuei.